Siriako gerra zibila. 13 urteko gatazka laburtu badaiteke, hona hemen saiakera. Siriako gatazkaren kronologia. 2011ko martxoaren 15ean hasi zen gerra zibila Sirian. Bi mila eta hamaika arte Siria al-Assad familiak gobernatu zuen 51 urtez. Gobernuaren errepresioaren ondorioz ez zegoen askatasunik herrialdean. Hori ikusita, Tunisian manifestazioak egiten hasi ziren aldaketa politikoa eskatzeko, eta udaberri arabiarrari hasiera eman zioten hala. 2011ko martxoaren 15ean gobernuak gogor zapaldu zituen al-Assaden aurka egindako manifestazio baketsu eta demokratikoak, eta gerra zibil bat hasi zen. Hemendik aurrerakoak ulertzeko ezinbestekoa izango da gerran parte hartu duten indarrak identifikatzea. Ez dira bat edo bi, asko dira, baina hauek dira nagusiak. Siriako gobernua, al-Assad. Matxinoak edo errebeldeak, gobernuaren kontra matxinatu direnak. Estatu Islamikoa mugetatik gobernuaren eta matxinoen aurka herrialdearen kontrola hartu nahi dutenak. Eta azkenik nazioarteko indarrak, Estatu Batuak, matxinoen aldekoak, eta Errusia, Iran eta Hezbollah, gobernuaren aliatuak. Goazen ba! Esan bezala 2011an gerra zibila hasi zen. Handik urtebetera 2012an matxinoek Damaskori egin zioten eraso lehen aldiz. Barne desplazamentuak hasi ziren, gerora milioika izango zirenak. 2013an matxinoek lehen hiri hartu zuten, Raqqa. Eta urte horretatik aurrera, Siriatik kanpoko herrialde batzuk batu ziren gerrara. Batetik, Ameriketako Estatu Batuek Siriako matxinoak babestu zituzten. Al-Assadi berriz armak Bielorrusiak, Iranek eta Errusiak bidali zizkioten, eta Errusia eta Iran ziren aliatu indartsuenak. Eta Estatu Islamikoa, hura indar hartuz joan zen, Iraken mugetatik hasi eta Siriaren 50% baina gehiago kontrolatu arte. Oiarren arteko borroka piztu zen haien artean. Tarte horretan, 2016an Siriako armadak Alepo hiritik kanporatu zituen matxinoak. Al-Assadek gatazkan lortutako garaipenik handienetzat jo zuten. Horren ondotik, su-eten baterako elkarrizketak abiatu zituzten bi aldeek. Su-etena iritsi aurretik 2019an Donald Trumpek aginduta Ameriketako Estatu Batuetako armada Siriatik erretiratu zen. Irakek Estatu Islamikoaren aurkako erasoak zituen eta garaitzea lortu. 2020an heldu zen su-etena. Su-etenak izoztu egin zuen gatazka. 2023ko urriaren 7an Hamasek Israeli egindako erasoaren harira gerra Libanora ere iritsi zen eta Hezbollak utzi egin zion al-Assadi laguntzeari. Bestalde, Ukrainiako gerraren ondorioz, Errusiak ere presentzia txikiagoa du herrialdean. Bi gertakariok kalte egin diote al-Assaden erregimenari. Ondorioz, 2024ko azaroan, urteetan geldirik egon diren indar matxinoen zenbait adarrek al-Assaden erregimenaren aurkako erasoaldia hasi dute. Muturreko indar islamista horiek HTS osatzen dute. Hilabete geroago, abenduaren 8an, HTS muturreko koalizio islamistak Damasko hartu du. Al-Assadek Errusiara ihes egin du eta ondorioz, Siriako erregimena erori da.